Ni sartu nintzen 2012an informatikako gradoa egitera, eta ibili nintzen lipa egiten, gero TFG eta guzti hori arrasaten egin nuen. Suedian ibili nintzen urtebete, 3. mailan, Erasmus programan, eta gero egin nuen masterra, sistema txertatuen masterra, eta gero ja azkenik tesia. Tesian helburua da, enpresak daude sartuta digitalizazio prozesu baten, orduan enpresa barruan, enpresa handi baten barruan dauden robot handi horiek, noiz apurtuko diren aurre ikustea. Horretara iristeko pausoak izan dira, lehenengo ikertu behar da nola monitorizatu robot bat. Orduan lehenengo pausoa izan zen ikustea ze sensore mota behar ziren, hori ikertzeko, gero sensore baten bate berria probatu eta esperimentuak egin ikusteko balio zuen edo ez. Nire kasuan izan da Gasteizko Mercedes enpresan eta ni egon naiz 3 egun astean enpresan lanean eta hango errealitatea ezagutzen eta esperimentuak egiten eta gero bestalde eskolan 2 egun. Igual alde teorikoagoa gehiago lantzen, ikusten nondik joan zitezken hurrengo pausoak eta holako gauzak. Datozen urteei begira, 2 alde daude, bat industriala, industrialdetik uste dut gero eta automatizatuago egongo dela industria eta gero eta garrantzitsuago izango dela jakitea automatizazio hori baliatzen duten robotek eta gero eta optimizatu egotea beraien mantenketa. Hori industrialdetik. Ikerketa aldetik, ez dakit ze puntutara arte nik proposatu ditudan teknikak prozesu hori optimizatzeko izango diren esanguratsuak edo ez. Hori erabakiko dute nire ostean datozen ikertzaileek. Izan ziren 2 gauza. Batetik, ni masterrean egon nintzenean eta TFG-an ere bai. Egon nintzen lanean departamentuan tesia egiten zegoen jendeakin, orduan errezagoa zen zuk irudi argi bat edukitzea tesiaren inguruan eta guzti hori beraiekin hitz egiten zenuen eta horrek lagundu zian pixkat argiago edukitzera tesia egin nuela. Baina horretaz aparte, nahiko argi izan dut beti tesian sartu nahi nuela, nik ikerketa egin nahi dut, ibilbide profesionala hortik joan nahi dut. Zalantza dituen pertsona bati esango nioke kuriositateak mugitu behar zaituela, hor sartzeko. Baina mugitzen bazaitu eta kuriositatea baldin badukazu, nik uste oso lanbide polita izan daitekeela.